Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, arratsaldeon. Gaur urriaren 18a da, ostirala, eta gurean izango ditugu Petra, Baimen transferigarrien luztapenaren aldeko ama feministen plataformako kide batzuk. Hala ere, has gaitezen orain beste edukiekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu orain. 1922 urteko urriaren 18an BBC-ek lehen emisioa egin zuen Erresuma Batuan. 1968an Amerikako Estatu Batuetan Komite Olimpikoak arraza beltzeko bi atleta suspenditu zituen 68ko Mexikoko Joko Olimpikoen inaugurazioan Black Power saludoa egin zutelakoan. Duela 22 urte gainera, 1987 urtean Guggenheim Museoa inauguratu zuten Bilbon. Goazen orain asteburu honetarako agenda errepasatzera. Urriaren 25ra arte Zabaldin mundua hankaz gora jartzeko elkartasun 15aldia ospatzen ari dira. Ekitaldiak arratsaldeko 7:30etan izaten dira sarrera librearekin. Horretaz gain, gaur arratsaldeko 7:00etan eta sarrera librearekin Iturramako Zibiboxean analisi eta usnarketarako foroa ospatuko da. Gaur ere, arratsaldeko 8:30etan, bat-bateko heriotzaren aurkako emanaldia egongo da zentralen. Sarrerek prezio desberdina dute erosteko moduaren arabera. Bukatzeko, igandean, Nafarra oinez ospatuko da Tuteran goizeko 10:00etatik aurrera.
gaurko komunikabideen azal desberdinak aztertuko ditugu orain. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara. Hala dio goiburu nagusiak, Bruselas eta Londresek Brexit bat adosten dute, berriz ere parlamentuaren esku geratzen dena. Unionistek Ipar Irlandaren inguruko akordioak baztertu dituzte. Lider europearrek komunean ganberak dokumentu hau onetsi dezan espero dute orain. Europar Batasuneko liderrek haien oneritzia eman zuten atzo goizean Londres eta Bruselasen artean emandako akordioari, nahiz eta ituna Westminsterreko parlamentuan aterako den zalantzan jartzen den, dokumentuaren aurreko bertsioa irutan baztertu baitute. Erresuma Batuan bizi diren Espainiarren gain izango diren eraginen gakoak ere azaltzen dira egunkari honetan. Biribilgunea semaforoen ordez, horixe da erdialdean kokatzen duen albistea. Iruñako udalak Pio Amabi eta ejertzitoaren etorbidearen artean biribilgune bat ezartzea aztertuko duela dio, eta azaleko argazkia eskaintzen dio gai honi. Bestalde, egunkariak ere hala dio, 125eko gehigarria kenduko zaie goi kargudun zinegotzi horiei. Barkosen gobernuan jakintzenetik hilabete batzuetara taldeek erretiratzea bozkatu dute. Eta patinete elektrikoak ezin dira tuteratik ibili. Adituek bat egiten dute Diario de Navarraren zuzenean foroan ibilgailuen arteko konbibentziaren aldeko apustua egin behar dela. Bestalde, Kataluniako auziari ere espazioa eskaintzen zaio. Torrak hemendik bi urterako beste referendum batekin mehatxatu du. Gobernuak Generalitateko presidenteari bere aurrekariek izandako amaiera judiziala gogorarazi dio. Gobernuak atzo legegintzaldia amaitu aurretik erreferendum bat egitearekin mehatxatu zuen Quim Torra Generalitateko presidenteari ohartarazi zion Katalunian azken egunetan emandako istiluen arduradunek ez dutela inolako zigorgabetasunik izango. Bukatzeko kirolari ere tarte bat egiten zaio azal honetan. Osasuna Granada konkistatzera. Gorritxoak Diego Martínez haien entrenatzaile oiaren aurka lehiatuko dira Los Carmenes zelaian 9etan, Robert Ibáñezen baja konfirmatuarekin. Diario de Noticiasen portadarekin jarraituko dugu. Titular nagusiak horrela dio. Brexitaren itun berria parlamentuaren eskuetan. Europar Batasuneko liderrek urriaren 31erako haustura ordenatua posible egingo duen akordio bat babesten dute. Westminsterrek bihar bozkatuko du berrespena Johnsonek gehiengoa ziurtatuta izan gabe. Irteera planak Ipar Irlandan kontrolak ekiditen ditu. Argazki nagusia honako albisteari eskaintzen dio Noticiasek. Navarra Sumak berriz ere huts egin du bere gobernua banatzeko aleginean. PSN-ek bere bozka gehitu du geroa bai Bildu, Podemos eta Ezkerrarenekin. Amatasunaren IRPF legeari buruzko eta euskararen erabilerari buruzko legeak aldatzeko proposamena baztertzeko. Goi karguak izan ziren funtzionarioek 125eko osagarria kobratzeari utziko diote. Horretaz gain, Europar Batasuneko abokatuak interinoak finkoak egitea ukatu duela ere esaten du egunkariak. Gainera, kaleratzearen ondoren ez direla indemnizatuak izan behar ere esan du. Kataluniaren inguruan. Madrilen presioaz eta Esquerra Republicanaren aldentziaz gain, Torrak erreferendumean insistitzen du. Presidenteak dio violentoek ez dutela impunitaterik izango. Fasistek agresioak protagonizatu dituzte. Bestalde, eTwinin 20.000 eskola ikasleren senidetze virtuala. 2005. Urteaz geroztik hainbat herrialdetako hezkuntza zentroek parte hartzen duten ekimen honek 800 proiektu baina gehiago garatu ditu. Marabillasen auziari ere eskaintzen dio tartea. Rosalejo ez zen ez segurua ez da bizigarria ere, gobernuko teknikarien arabera. Udal teknikariek eraikinaren segurtasunik ez da nabarmentzen dute. Auziperatutako gazteek okupazioa ukatu eta deialdi bat jarraitu zutela diote. Horretaz gain, Haziendak estetikako 82 zentru ikertu ditu iruzurragatik, bat Nafarroan. Haziendak kirurgia estetikoaren sektoreko iruzurraren aurkako operazioa garatu du, eta Nafarroan klinika bat eta bi profesional ikuskatu ditu. Gararen azalarekin goaz orain. Jendetzak aurrera egin du martxetan Bartzelonako zaratari jaramonik egin gabe. Hala dio titular nagusiak. Askatasunaren aldeko bost martxek ANC-ren espektatibak gainditzen ditu. Hiriburura iritsiera grebarekin bat dator.
Egun hauetan, Bartzelonan eta Kataluniako beste hainbat hiritan erregistratutako istiluek sortarazi duten histeriak, kontrastea egiten du asteazkenean hasi eta gaur kapitalean elkartuko diren Asamblea Nazional Katalanak antolatutako askatasunerako bost martxekin. Bitartean, atzo Quim Torra presidenteak 2021 baino lehenago beste referendum bat egiteko apustua egin zuen, eta Espainiako presidente ordeak, Carmen Calvok, laster mehatxatu zuen zigor kodearekin. Horretaz gain, Ernaik milaka gazte mobilizatzen ditu ertzaintzaren karden artean. Milaka gaztek bat egin zuten atzo Ernaik kapitalean konbokatutako mobilizazioetara auzitegi gorenaren independentismo katalanaren liderren eta altsasuko gazteen aurkako sententziak salatzeko. Ertzaintzak trenbideak okupatu zituen gazte talde baten aurka kargatu zuen Gasteizen eta haietako 19 atxilotu zituen. Gainera, demokraziaren defentsan Donostia betetzeko deia egin dute. Eragile politiko, sindikal, sozial eta kulturalen ordezkaritza batek deialdi unitario bat egin zuen atzo larunbatean Donostiako kaleak betetzeko helburu argi batekin. Prozesaren aurkako sententzia salatzea eta demokrazia babestea. Manifestua PNV-ek, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek sinatu zuten eta besteak beste irtenbide politikoen alde egiten du. Brexitaren inguruko argazkia aukeratu dute garan haien azalerako. Partidu Unionista Demokratikoaren errefusak Johnsonen Brexitaren inguruko akordioa arriskuan jarri du. Urriaren 31-tik bi astera Boris Johnson lehen ministroak gaur Britaniar Parlamentuak Bruselasekin Brexitaren inguruan lotutako akordioa babes dezan espero du. Hala ere, unionista irlandarrak eta diputatu kontserbadoreak aurka izateak ituna deuseztatu dezake. Bukatzeko, Xabiera Murizak aurtengo Manuel Lekuona saria jasoko duela ere jaso du garak azalean. Xabiera Muriza bertsolariak Eusko Ikaskuntzaren aurtengo Manuel Lekuona saria jasoko du. Euskal kulturarekiko duen konpromisoa eta bertsolaritzan egin duen ekarpenari aitortza egin nahi diote hautaketan parte hartu duten herritarrek eta epaimahai instituzionalak. Epaimahaiak nabarmendu zuenez, bertsolaritza izanik euskara eta euskal kulturaren identitatearen erakusle garrantzitsua, Amurizak ahozkotasunean egindako ekarpenak hizkuntza biziberritzen lagundu ez ezik, zabalkundean ere nabari eragin du, baita kulturaren aberastasuna bultzatu ere. Berriarekin bukatuko dugu. Laura Masvidal eta Blanca Bragulat, Joaquin Fornen eta Jordi Turulen emazteak dakartza azalera argazki eta guzti. Espainiak urte askoan gutxietsitako bi herri gara, horrek batzen gaitu. Ikasleen grebak berotuta eta gaur askatasunaren martxak iristeko zain, grebarako prest dago Katalunia. Torrak erreferendum bat egiteko asmoa iragarri du. Euskal Herrian, ertzaintza oldarrean, Ernairen protestetan. Amalur Alvarez, gure esku. Gure eskuko kideak larrialdi demokratikoan geunden eta Gorenaren epaiak okertu egin du hori. Bestalde azalean jasotzen du 180 herritarrek euskara doan ikasteko bide bat ireki dutela herriberan. Kaskanten talde bat martxan jarri dute eta beste batzuk aurki hastekoak dira Tuteran eta Castejonen. Helduen irakaskuntzaren iraunkurreko eskoletan egingo dituzte eskariak. Gainera beste gai batzuei ere eman die tartera. Ondokoak azalera ekarriz. Poliziak Bilboko portuaren inguruko kanpaleku bat ustu du eta 4 migratzaile atxilotu ditu. Zierbenen zuten kanpalekuan 34 identifikatu egin dituzte. Sorterrira itzultzeko tramitean jarri dituzte 4 atxilotuak. Bestalde, Eusko Ikaskuntzak Xabiera Murezari eman dio Manuel Lekuona saria bertsolaritzan euskalgintzan eta literaturan egindako lana aitortuz. 10 arbola espezietik 4 galtzeko bidean daudela ere dio egunkariak. Europan 454 zuhaitz espezie daude eta horietatik 142 arriskuan. Turkiak eta Ameriketako estatuatuak 120 orduko sueten bat adostu dutela ere dio, kurduen indarrek atzera egin dezaten. Rojavan segurtasun eremu bat sortzea adostu dute eta SDF handik ateratzea. Bukatzeko Brexitaren inguruan ondokoa dio argazkiaz lagunduta. Akordioa bai, baina onartzeko bermerik ez. Zizurko albisteak errepasatuko ditugu orain. Pasaden urriaren 12an, Pilar Aguado herritarrak 100 urte bete zituen eta udaletxeak omenaldia eskaini nahi izan zion familia zinguratuta. Zizurren jaio ezten arren, 50-eko hamarkadatik bizi da bertan eta horregatik, alkateak eta gizarte zerbitzuen zinegotziak lore sorta bat oparitu zioten.
Horretaz gain, azaroaren 10-eko hautesmahaien zozketaren emaitzak jada kontsultatu daitezke. Zizur nagusiko 18 hautesmahaien osaketa erabaki duen osoko bilkura bereziaren zozketaren datuak ondoko baliabideen bitartez kontsulta daitezke. Zizur nagusiko udaleko egoitza elektronikoan, telefono bitartez udaleko herritarren arreta zerbitzuan edo zuzenean udaletxera gerturatuz. Goazen Atarrabiako berriekin. Aisialdiko monitore ikastaroan izen emateko azken eguna da gaur. Urtsintza Aisialdiko hezitzaileen eskolak emango duen ikastaroan parte hartzeko Atarrabiako gaztelekuan eman behar da izena. Adin nagusiei zuzendua dago eta azaroaren 9-tik larunbatero apirilaren 4 arte iraungo du kurtsoak. Bestalde, Euskara ikasteagatiko dirulaguntza deialdia zabalik da azaroaren 8 arte. Diruz lagunduko diren ikastaroak 2018ko urritik 2019ko irailera bitarte egindako ikastaro estentsiboak, trinkoak, barnetegiak eta mintzade egitasmoaren baitan egindakoak dira. Agendari begira, azaroaren 10 arte irudiak erakusketa egonen da kulturetxean. Bertan, Jose Mari Pastor Elgorriaga artzai moduan ezagutzen denaren akuarela olioak egonen dira ikusgai. Igandean, urriaren 20-ean, Perdiendo el juicio obra antzeztuko dute kulturetxean arratsaldeko 7:30. Te diferencia Teatro El Cuervo konpainiaren antzezlanak sexu abusuen eta bortxaketen inguruan egindako epaiketak ditu gogoetagai. Eta era berean, aurre iritziz beteriko itaunketak biktimaren biktimizazioa, gizartean egiten diren epaiketa paraleloak, patriarkatua, indarrean dagoen hipokresia eta azkenik kondenak. Ez ditu esloganak eta esaldi eginak erabiltzen, oportunismotik egiten du ihes, baina kausa justu batekin konprometitua dago. Lana Te diferentziaren azken apustua da bere bataia feminista partikularrean, eta umorea, musika, amodioa, kabareta eta publikoarekiko topaketa ditu lanabez. Sarrerek 5 € balio dute internet bidez erosiz gero eta 6 € leiatilan. Iruñako berriekin bukatuko dugu albistegia. Fiskaltzak Rosalejo Jauregiaren desalojoagatik epaitu zituzten 19 gazteren akusazioak atzera bota zituen. Beste 3 auziperatuentzat bere eskaria 630 € murriztu zuen. Marabillas gaztetxearen auzian deklaratu zuten gazte guztiek okupazioan haien partaidetza ukatu zuten. Bestalde, udaleko fatxada arrosaz argiztatuko da larunbatean bularreko minbiziaren aurkako nazioarteko eguna dela eta. Keinu honen bidez, udalak bat egin nahi du gaixotasun honen gainean eta ari antzemateko kontroletara eta probetara jotzeak duen garrantziaren gainean abiatutako kontzientziazio kanpainarekin. Nafarroan 450 kasu diagnostikatzen dira urtero, eta egun emakumeen artean tumorerik ohikoena da. 8 emakumetatik batek edukiko du bularreko minbizia bere bizitzan zehar. Hori dela eta, osasun erakundeek eta elkarteek behin eta berriz aipatzen dute detekzio goiztiarraren, kontrolaren, segimenduaren eta geroko mediku azterketen garrantzia. Larun batean, Bremengo musikariak antzeztuko dute Sanduzelaiko Zibiboxean, ipuin klasikoi buruzko aurra antzerki zikloari hasiera emanez. Igandean, Los Mundos de Coralin animazio filma proiektatuko da Kondestablen, 7 eta 14 urte bitarteko gaztetxoei zuzendutako El Cinematógrafo Cinema Clubean. Luis Azantzak eta Ana de los Reyesek koordinaturik zineklubak jomuga du bertara joaten diren gazteek zinemaren munduan, irudimenean eta emozioetan barnako bidaia egitea urtarrilera bitarte programatu diren 4 filmen bidez. Saioetako bakoitzean filmaren sarreratxo bat eginen dute Azantzak eta de los Reyesek. Eta goizak girotzen aleginduko dira, egun bakoitzean ematekoa den filmaren araberako abenturez. Horretaz gain, Iruñako udaletxeak esperientziak elkarbanatu ditu Frankfurtekin energia berreztagarrien inguruan. Eta horretaz gain, udalak jakinarazi duenez ere Pio Hamabi eta ejertzitoaren etorbidearen arteko gurutzean biribilgune bat eraikitzea aztertzen ari dira.
Gaur zerua lainotxo egongo da, euria goiz partean, mendebaldeko edo ego mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran, gero iparraldeti joko du, temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Larun bat goizian ostarte batzuk agertuko dira eta ateri eutxiko dio. Arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta euritara joko du. Goizian ego haizea ibiliko da, arratsaldetik aurrera iparraldekoa nagusituko da, temperaturan aldaketan dirik ez. Igandean giro euritsua nagusituko da, mendebal ipar mendebaldeko haize zakarra ibiliko da eta euria egingo du denean. Iraunkorragoa eta ugariagoa izango da goizean eta kantauri xurialdean. Ekaitzere jo dezake, freskatzera egingo du nabarmen eta leku askotan termometrok ez dute 15 graduren muga gaindituko. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta guztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Bueno, ba, heldu gara saioaren bigarren zatira, eta esan bezala orain gurean ditugu Petrako kideak. Esan bezala, Petrako Ainara eta Usuekideak etorri zaizkigu gaur. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Petra da baimen transferigarrien luzapenaren aldeko ama feministen plataforma. Bai. Zaitzen luzea. Bai, eta gainera euskaratzean ematen du pixkatzaileagoa ze gaztelaniaz argi ikusten da. Ez Petra da permisos transferibles, baimen transferigarrien aldeko plataforma. Baina, bueno, amak gara, feministak gara, eta gure baimenak luzeagoak izatea eta transferigarriagoak izatea aldarrikatzen dugu. Plataforma hau, Nafarroan sortu duzue, duela oso gutxi, ez? Urriaren 10ean aurkeztu zenuten? Eta nolatan edo? Ba, urriaren 10ean aurkeztu zen, eta baina ez da aurkeztu genuena izan zen Nafarroako delegazioa. Ze berez, Petra plataforma estatu mailan dabilen lan egiten duen plataforma bat da. Badago Petra Granada, badago Asturiasen, badago Madrilen, Valentzian, eta guk aurkeztu genuen ba, Nafarroako amatalde batek proposamen honekin bat etorri eta hemen aurkeztu genuen. Estatu mailan aspalditik existitzen da edo? Urte bete. Bakarrik oraindik gaztetxoa da eta pausoka ba pizkanaka ba, aurrera goaz bai. Eta zuek nola elkartu zineten zuen artean, nola sortu zen hau? Bueno, nik azkenean ustut ia azkeneko zartzean izan naiz. Baina hori, azkenean uste dut dena jaio zen lege berriaren hori, permisos transferi intransferible zen legearekin, ez? Estatuan sortu zena orain dela gutxi. Eta naiz eta elkarteen arabera ala nik adibidez amagintzan dago, ez? Gure elkartean bai borrokatzen dugu pizka bat hori permisuak ahalik eta luzeagotzen, emakumeak badaramagu lan horretan denbora pilo bat. Eta uste dut hori izan zen azkenean dena, ba, sortzea eta horrelako plataforma handi bat sortzearen arrazoia, ez? Orduan, pizkanaka hori Petra entzun, eta, bueno, Iruñera etorri zen
urriaren 10ean sortutako, bueno, ala buruko bai, Patricia Merino dela liburu baten idaztea, maternidad, igualdad, fraternidad izeneko liburu bat idatzi zuen eta Petra plataformaren fundatzaileetako bat da. Orduan amagintzak ekarri zuen eta hori baliatuta egin genuen aurkezpen ofiziala Nafarroan. Orain dela urte bat, liburuaren aurkezpenarekin ere Nafarroan ustut izan zela hor berak etorri zen liburu aurkestera eta izan zen pixka bat hor lehenengo haziak, ez? Hor emakume talde bat biltzen hasi zen, gauzak pixkar hor lantzen eta urriaren 10ean ja egin zuten aurkezpen ofiziala eta horretik aurrera ba ea pizkanaka lan egiten eta eta zenbat kide ez zarete Nafarroan plataforma honetan? Ez dakit, ez nuke jakingo. ez dakit, ze gainera aurkezpen ofiziala egin dugu duela gutxi, bai. Eta orduan, orain hasi gara, urriaren 10etik ona, hasi gara pixka bat jende gehiago biltzen. Orduan, hasiera batean, liburuaren aurkezpen hartan, egongo ginen 6-7 edo, eta hasi gara hau pixka bat abiatzen 7-8 edo, gutxi gora bera izango gara, eta orain ja hasi zaizkigu gero eta emakume gehiago batzen, eta helburua da gero eta emakume gehiago batzea. Eta zein dira Petra plataformaren eskakizunak edo helburuak? Nik uste dut, ia lehenengotikoak izango zen, hori, permisoaren uzapena, eta permisoak transferibleak, ez, izatea, azkenean, bai, aukera izatea, ez, gurasoen artean, nola konpondu, hori, permisoaren arabera, umearen beharrak, nik uste dut da hori, ez, garrantzitsuena, dena pentsatzea umearen beharren arabera. Ez, askotan azten zaigu, dela hori, azken finean, permisoak dira, umea zaintzeko, eta horren beharrak dira buruan eduki behar ditugunak. Bai, eta kontua da, baimen transferi ezinak onartu zirela azken batean dekretu bidez, Pedro Sánchezen gobernuak onartu zituen dekretu bidez, plataforma por los permisos iguales intransferibles, horrek hartu zuen, aurkeztu zuen proposamena ia talkual hartuta, oinarri gizartuta eta dekretu bidez esan zuten, venga, hau egingo dugu horrela, 16 aste amarentzat, 16 aste bikotekidearen zat, gizona, emakumea, edo horrela, pum, 50-50. Eta dekretu bidez onartzearekin batera, bueno, gero ikusi ziren ere gauza batzuk gaizki dabiltzala, eta guk dekretu bidez onartu baino lehen ere ikusten genuen ez zela konponbidea. Ze, suposatzen da, konpondu nahi dituela gizonen erantzukidetasun falta eta gero emakumeak ez diskriminatzea lan munduan, ez? Horregatik esaten dute, horrela ez dira, baina emakumeak diskriminatzen gaituzte eta diskriminatzen jarraituko gaituzte ala eta guztiz ere. Ze emakumeak haurdun geratzen gara, haurdunaldiak arriskutsuak izan gaitezke. Odol ateratzera joan behar dugu, ordu pare batez eta ez dakizzer. Osea, gure gorputza da hor dagoena lanean eta hori uka ezina da, orduan nahi badute enpresariek diskriminatuko gaituzte eta baztertuko gaituzte berdin-berdin. Gizonek 16 aste ere izan arren aitatasun baimen gisa gozatzeko. Hori ez da konponduko. Eta erantzukidetasunaren aldetik, karo, erantzukidetasuna entzuten dugunean, pentsatzen dugu, emakumeak eta gizonak erantzukide. Bien artean egin behar dute, zaindu behar dute aurra eta ez dakizzer. Baina, hasten zaigu, badagola, hirugarren figura erantzukide bat. Dela administrazioa, estatua edo publiko, zerbitzu publikoak. Horiek ere erantzukide dira, ze gure osasunaren eta gure ongizatearen arduradun dira. Eta batez ere, haur txikien ongizatearen arduradun. Eta erantzukidetasuna ere hor jarri behar da. Eta estatua hortan sartu. Ze nik uste dut ezin bestekoa dela, eta nola sartu bat iruz lagunduz zaintza lan hauek edo ezakit, bestelako neurri batzuk hartuta egiten dugun lan hau besteko. Ze azken batean ere lana da.
ordaindu gabea, hori da. Baino lana. Bai. Ez hoiek dira zuen eskakizun nagusiak edo. Claro, guk gero pragmatikoki badaukagu proposamen zehatz bat. Ze orain arte hamek daramatzagu 30 urte luze edo eskatzen mesedez aber ea zabaldu dadila amatasun baimena luzatu dadila. Eta erantzuna ez dago erori. Gertze gertatu da orain, onda, ba badago, baina zertarako ez amentzako baizik eta aitentzako edo bikotekidentzako luzatu dezaten. Eta orduan eten dugu, bale, orduan, dirua badago, 32 aste guztira estaltzeko. Ba izan da edila, 6 amarentzat, 6 aitarentzat, ongi, eta geratzen diren 20 aste horiek, badaukatela ja aurrekontu bat asignatuta, izan daitezkela banagarriak, eta familia bakoitzak erabaki dezala. Ez dezala erabaki hor estatuak jarri dezala dirua, baina erabaki dezala familia bakoitzak. Hori da. Egon daiteke kasuren bat, ba, hobe dela aitak hartzea 20 asteak, beste batzuetan amak hartzea, baina ezinbesteko ikusten dugu transferigarriak hartzea, orain arte emakumeek birgeriak egin behar izan ditugulako, ahalik eta denbora gehien igaro ahal izateko haur jaio berriarekin. Eta gero gainera edoskitzearen munduan, berak badaki, ez? Bai, azkenean OMS esaten du gutxienez 6 lehenengo hilabeteak izan behar dela hori. Amaren esnea, titia hartzea, bakarrik esne, ez? Orduan nola izan daiteke posible 16 asteetan lanera bueltatu behar garenean, ez? Eta OMS suposatzen dela umearen osasunaren gehien begiratzen duen erakundea, hori da. Egiteko, ez? Nola egiten dugu? Azkenean amak dira, ala lanetik albaldin badute beraiekin hitz egin eta moldatu, ondo bestela, azkenean askotan utzi behar dute lana, ezin dutelako elkarrekin egin. Ala, umeari aurrera atu janari ala beste elikagai modu bat, konpatibilatzeko, ez? Ala, azkenean burua ero jarri, bigauzak badera egiteko, ez? Orduan ezaten duzu, ezke azkenean, alde batetik esaten ditugute gauza batzuk, baina beste aldetik ez dago modurik bi gauzak ondo egiteko, ez? Azkenean, printzipio hori ala umearen gain oberen begiratzearen gatik ezin da, ezin duzu hori egin, ez? Orduan, modu honetan azkenean izan liteke, bai? Azkenean, enpretza batean zuk izango dituzu baldintza batzuk, ez? Ez du zure bikotea beste batzuk izan liteke, baina errazago molda daiteke permisoak transferiblik izan albaldin badira, ba hori, modu batean ala bestean errazago izan liteke, ez? Oinarri hau, ba, kabuz eramatea. Beraz, bueno, azken finean eskatzen duzuena da legea aldatzeko, ez? Eta hori lortzeko ze ekintzak edo egingo dituzue, esan nahi dut, baduzue pentsatuta nola funtzionatuko duzuen edo nola egingo dituzuen jendaren gana heltzeko. Hortan gabiltza, bai. A ber, azken batean, estatu mailan hartzen den erabaki bat da, eta estatuko erkidego guztietan eragina dauka, eta denontzako izango dira 16 eta 16, bueno, gutxinaka, momentuz, orain uste dut aitatasun baimena dagoela 8 astetan, baina datorren urtean izango da 12koa eta 2021erako izango dituzte 16. Osea, izango da pizkanaka hartzen den neurri bat, baina guk ja lehendabiziko momentutik eta dekretu bidez onartu aurretik defendatzen genuen transferigarriak izatea. Ze dirua dagoenez, izan daitezela transferigarriak eta bakoitzak ikus dezala. Orduan, estatu mailako lege bat izan arren, uste dugu hemen joan gaitezkela gauzak egiten eta gutxienez bestelako diskurso bat entzunarazten. Ez, ze jendeak esaten du, jo, zergatik ez, 16 eta 16 eta horrela konpontzen dago eta bestea eta bai, baina begiratzen baldin badugu gero atzetik zer dagoen ez da horren justua eta ez da horren berdina bai, baina ez da ekitatiboa. Ekitatiboa izango litzateke bakoitzari merezi duena ematea. Hori da. Eta zer esan behar nuen? Zer egin behar dugun, hori? Hori, beste ahots hori hauek, esan nahi nuen bai, gaur egun, 2019 dagoenekoz,
aitatasun baimen gehiago hartzen dira amatasun baimenak baino. Eta ez du esan nahi, osea, ama bezain beste aita daude gutxi gora bera, ez? Egon daiteke purtzentai batzuk ba, bi aitaen familiak izatea edo, baina ez da horren beste ezberdintasuna. Baina ikusten da bai aitatasun baimen gehiago daudela amatasun baimenak baino zergatik? Ba, baimen horiek hartzeko baldintza batzuk behar direlako. Lan munduan, lan merkatuan, 180 egunez egon behar izan zara lanean gutxienez aurra jai aurretik. Eta 360 egun kotizatu azkeneko 7 urteetan edo aurreko 7 urteetan uste dute aurra jai aurretik. Eta zer gertatzen da, emakumeak diskriminatuta gaudela berez ama izan zeinez hasiera batetik ja lan merkatuan. Orduan, amatasun baimen eskatzerako orduan, ez ditugunez egun horiek kotizatuta aldez aurretik ja kanpo geratzen gara eta ama aur batekin eta inolako diru sarrerekin geratzen gara eta ba bikotekidearen soldataren menpe edo pobretzen ze txirotzen eta gero eta txiroago eta ikusten da txirotasunaren eskalean aurrak izan semealabak izan edo ez hor dagoela mugarri bat. Aurrak izaten badituzu ja, hasten zara txirotasun maila handitzen. Eta txirotasun maila horretan ama bakarra bazara, are txiroago. Orduan, baimen hauek zeozer konponduko dute? Ez. Uste dugu, ez. Gauzak okertu ditzakete, bai, ze dagoenekos lanak eta baimenak eta izan ditzaketenek, are gehiago izango dute. Gizonek badauzkate lan baldintza hobeagoak eta are hobeagoak izango dituzte. Sarituko zaie zaintza. Eta emakume hori zigortu egin zaigu zaintzea hautatzea. Hor dago ikusten dugu iruditzen zaigu nahiko neurri banatzailea, diskriminatorioa eta jazartzailea dela emakumeentzako. Eta hori etorkizunera begira baduzu ez zerbait programatuta edo zerbait? Ba, aurrera eta aurrera egitea. Hori da, bai, orain, oza, aurkezpenarekin bai egon zirela partidu batzuen responsable interesatua jakiteaz eaz nolako plataforma zen, ala zintzuk ziren gure ideiak eta hori, orduan, hemendik gutxira ba, beraiekin elkartzen zaiatuko gara. Hori, azkenean uste dugu pertsonen artean difusioa oso garrantzitsua dela, jakitean hemen gaudela eta zelako lanak egiteko modu, osea, egingo dugun ala zelako ideiak dituen plataformak eta hori da gutxienez oraintze bertan egiteko lanak, ez? Gutxigo, osea, pizkanaka eta ea da plataforma nazional plataformaren arabera nola joten den, ba gauza gehiago egin ahalko ditugu. Orain momentuz gutxi gara. Azten ari gara, eta hori, pizkanaka. Ezagutzen ematea, hori da, bai. Eta hori, bestelako diskurtso bat entzuten aztea. Ze oso, biztan oso erakargarria, oso salomonikoa eta oso justua dirudi, 16 bat entzat, 16 bestean entzat, ah, begira, klaro, eta horrela. Baina pizka bat, sakonago begiratzen aztean, esaten duzu, handa, garetxe. Bagian... Eta hori zer suposatzen du, ez? 16 eta 16 berdintasun hori, baina non dago hor trampa, ez? Ala barruan zer dago gehiago. Baina, jendeak pentsaraztea, ez? Zer dago gehiago nantzean. Bai, eta 16 aste hauekin amek jarraituko dugu. Baimena pixka bat gehiago luzatzen saiatzen edoskitze orduekin, eta oporrak hartuta, eta orain arte egin izan dugun bezala txiklea alik eta gehien luzatzen saiatuko gara, eta berdinetan gaude, ze amei ez digute egun bakar bat gehiago ere eman, orduan horretan jarraituko dugu. Eta lana utzita aurrak eramateko eskolara, edo murrizketak ere eskatuz, eta estedentziak, ze horrekin jarraitu behar dugu, ez delako ezertan luzatu. Horregatik transferigarritasun hori uste dugu dela ezinbestekoa. Ba, oso ongi ezakit zerbait gehiago gaitu nahi duzuen, alaia nahiko argi gelditu den, ez? Bueno, nik uste dut, pertsonaren batek gehiago jakin nahiko balu, ala, ba hori, informazio gehiago hartu ala jakin, ba bueno, gupa gaude momentuz uste dut Facebooken, horko mesuen bidez
erantzun daiteke, guk biltzen gara batzutan, astean zehar egunen batzutan, ba hori, pertsona gehiago informatzeko, orduan hori. Bai, eta, claro, estatu mailako historia bat da, eta horiek izan daitezke, estatu mailan bueno, antolaketarekin harremanetan jartzeko. Tokiko talde honek, mengo osatu dugunak, badaukagu email helbide bat, dela plataforma.petra.navarra@gmail.com. Eta orduan horra idatzita, ja hitz egin dezakete gurekin edo. Estela, estatu mailako komunikazioak duran edunek bideratuko dute ba, tokikoen gana. Ba, mil esker, hona etortzen gatik eta guztia batzaltzen gatik. Mil esker zuei. Bueno, gaurko saioa amaitu dugu, baina orain Zoom lesbikoaren argazki erakusketako irudi batzuekin utziko zaituztegu. Asteburu ona pasa eta astelenean berriz ere hemen izango gaituzue.